hemen elkartu gara gaur, ba, bi urte dara matzagulako sindikatuok eskatzen hezkuntza departamentuari premiazko beharrak ditugula ja irakasleen lan baldintzetan, baita hezkuntza kalitatean ere, eragiten digun dizkeguten gaiak direla ratioen jeitsira beharrezkoa dela, gainzama murriztu behar dugula, erosa almena ere berreskuratu behar dugula, soldata asko jeitsi zaigulako eta departamentoak onartzen du 115eko galera. Interinitatearekin ere bukatu nahi dugu eta interinitatearen gutxitzea eskatzeko gaude hemen. Eta horretxegatik ba, bizi festazio bat egiten ari gara aldarrikapen hauekin. Gauza da, azkenean ikasturte honetan hezkuntza departamentuak egin duena izan dela holako denbora irabazte bat, engainatu gintuen esanez izango zela negoziazio bat, baina ez da horrela izaten ari. Ari gara lantalde batzutara joaten, non ez den hitz egiten guk hitz egin nahi digun gaiei buruz, eta horregatik, pues ja pixka bat nekatuta eta nazkatuta, erabaki dugu mobilizazioekin hastea eta gainera, bueno, iragarri nahi dugu urrengo ikasturtearen hasiera izango dela ezberdina, ez dela normala izango, baditugu ja greba batzuk buruan, ikasturtea ez da din izan normala ja lehenengo egunetik. Horrela gutxienez lortzen dugun behingoz hurrengo aurrekontuetan beharrezkoa den inbertsioa egitea hezkuntzan eta ez jartzeko berriz ere aitzaki bezala ez dagoela diruri gure aldarrikapenak aurrera eramateko. Eta bueno, egingo duguna izango da bizi festazio honetan, txirrindulekin, manifestazio bat, joango gara avenida, bueno, Baiona etorbidetik, hemen Navarro Biloslada Institutotik aterata, gero Armadako etorbidetik ere bai, Printzipe Viana, Merindadesetik, eta gero bueltatuko gara Gaztelu plazarantz, San Ignazio kaletik, eta Nafar gobernuaren egoitza aurrean egingo dugu amaiera.